esan, jakin dugu hasiera batetik partiduen sartute hasi beharko gendule partida, Europe babeko postuetan da bizelako da azkenean geratzen dizen 3 partiduek garrantzitsuak dira danontzat, da gogorra izan da, baina bueno, jakin dugu eduki dugu zen aukerak aprobetxaten, da, bueno, azkenean ondo, amaieran sufridu dugu apurbet bai. Bueno, bigarren zatian ikusten apurbet hobeto joan dara, lehenengoa baino, jakin dugu apurbet baloian jabetza eukiten, eta bai lehen bi golak apurbete nahiko segidun etorri dizela, 10 minutuen, bai jakin dugu azkenean Sevillak partidu irabazteko eukiten nahi eta dekon behar hori, da orduen ezin izan dugule guztiz partidu hor bertan bera itzi. Bai, azkenean danontzate garrantzitsua da minutuak eukitea, apurka konfiantza hartzea, da beti gustatzen jatzuz partidu honak egitea, baina beti golak egin ezkero bestera batera laguntzen da taldeari.